justu aurten betetzen dea 40 urte plusak eta sortu zienetik, aurreneko urtean naiz eta 2-3 bakarrik izan, ja gaur egun blusa pilo badia. Orduan, gaurko eguna sortu zen gehien bat, jaietako eta ardurak eta banatzeko, eta, bueno, ja pixka motorrak berotzen hasteko. Eta, bueno, azkeneko urtean problema da, jendea fallatzen, pixka fallatzen ari dela, rekuperatu beharko degula, igual, baliteke lanak banatzen dielako, igual jendea ez da etortzen. Osea, que igual replantatu beharko dugu historia. Aurreneko blusa, bai, bilok eta beste bat hobi bazien etartiene bai. Eta sortu, beste nun bat ikusi, idea festa batzordean bota eta martxan jarri. Eta, bueno, zorionez, amiga mantentze dugu, eta berrik hasi dira biltzen, da, ondo, blusa pila geha, esan du bezala xe. Eta, festak irotzeko batez ere, kuadrilak ezatzen. Gaur goizen egon dira helduntzako pintxok eta hola, eta guk umentzako antolatu ite jokuk eta hola, eta hartu goizetik hemen gaude eta guain hemen bazkaldu eta gero gatzoga. Etorri zain lehena hori, baina aurten daula lehenengo aldia zela hola, kuadrilla osoa etorri gala hemen gau.